norberak proiektatuko du tigre horretan zer. Tigrea tradizio literario handiko animalia da, behar bada tradizio literario handiena daukanetakoa. Borgesek badakizue asko estimatzen zituela tigreak. Bere argazki irribarretsu gutxietakoak tigreen ondoan dira bat. Argazkiren bat oso polita Borges irribarrez tigre batekin, benetako tigre batekin. Poema dedikatu zizkien, testuak. Eta galetzen ziotenean zergatik tigre bat eta ez leoi bat edo gepardo bat edo pantera bat, edo berak esaten zuen marrak gustatzen zaizkit eta orbanak ez. Ez galdetu zergatik. Horregatik tigrea. Tigrea da animalia noblea, tigrea da arriskua, tigrea da dotoreziaren emblema edo ikur beldurgarria esaten zuen Chestertonek. Eta horregatik tigrea, ez izan zitekeen krokodiloa, akizuen Maria Sunlandak duela liburu bat, krokodiloa ohe azpian. Krokodilo ura ere bada tigre honen antzekoa batzuetan. Anglosajoiek elefantea aipatzen dute. Elefant in the room. Gelan dagoen elefante hori denek ikusten dutena, baina inork aipatu ez. Deserosoa delako edo ez dakitelako oso ondo zer esan edo nola abordatu arazo hori edo tabu hori. Hori da, kasu honetan, tigrea, eta nik intuizioa banuen ilustratu zitekeela, baina egia esan ez nekien nola. Orduan bururatu zitzaidan estuasun batean jartzea marrazkilari trebeena, ez? Orduan maite torri zitzaidan burura eta erabat gizton lana egin duela eta erabat harrigarria bestalde, ez? Erabat harrigarria, baina erabat logikoa. Gaur da eguna bere kolore autua eta berak egin dituen ilustrazioak ikusita, tigrea agertu gabe agertzeko modu bakarra maitek hautatu duen bidea dela iruditzen zaidanaz.